Urtero bezala, Urretxuko udalak, Santa Anastasietako jaietako egitaragua aukeratzeko lehiaketa antolatu du, eta, hain zuzen ere, gaur hemen elkartu geha, saria eskuratzeko irabazleari. Lehenengo eta behin esan, epaimaia zeintzuk osatu duten, aurtengo epaimaikideak izan dira, Ana Cabezas, herriko artista, hemen ondoan daukaguna, Maialen Fidalgo, Gizarte Ekintza Saileko batzorde burua, eta Miren Castillo, Sustapen Soziokulturaleko koordinatzailea. Aipatu baita ere, 12 lan aurkeztu direla urten lehiaketara, eta izan dira hiru bozketa. Izan dira irabazlea aukeratzeko. Alde batetik, herritarren webgunean aukera izan dute herritarrek botoa emateko. Bestaldetik, izan da jaietako bileretan aukera presentziala, boto presentziala emateko aukera, eta azkenik epaimaiarena, esan deun 3 mahaikideena. Eta hori guztia kontuan hartuta, aurtengo irabazlea, hemen daukagu gurekin, kartelaren izenburua Nire Herriko Gazteei, eta egilea Julen Izagirre Carrillo Zumarragarra. Txalo bero bat, berarentzat. 300 euroko saria jasoko du Julenek, eta, tartetxo baten, badakigu Jose Mari Iparragirre izan dela protagonista, kartelaren protagonista, hementxe daukazue ondoan, eta, beak emango digu kartelari buruzko azalpen txiki bat. Aurten izan zen pixkat, Zumarran eta Urretxun aurkeztu ditu danak izan dira nahiko ezberdina. Pixkat, berdina zargaztearen. Eta, kartel honek irabazteat non espero zertako, lagunek eta erakutsi nienen ezaizko esaten ziaten. Oso atrebidua, oso kolore asko zeukala, eta egia esan nik ere hasiera baten pentsatu nuen, baina, gero ja, juntzan eguna bezan eta ez dakit, polikia zela ikusten. Eta, zer esan, Iparragirre azkenen, ez da sekulatera azaletan, eta nik uste presentzia garrantzitsua daukala festetan, beti zebien juergan eta kantatzen, eta festak hasteko, hoben gauzera. Hoxe. Besterik gabe, ekitaldiari amaiera emateko, Jon Lukik, alkateak, emango dio diploma, esan bezala, 300 euroko saria Juleni. Eskerrik asko. Zeutekin hasi aurre azten. Naz aurratzen jabala, ez baitzea. Baina gustora espero ez zenulako. Ez non, espero badirudi hamen belarria egin diola. Potatu bat, oso patata hori gero nola muzu bat atxertatzen zakon. Nik potata da ditzen dira. Etorri izan garai hartan, eta masazpi dola. ¿Y actualmente estás viviendo aquí o ya estás aquí Epaimaia begiratzen ditu, Hori bera idatzita da, hori kontatzen behar da pixkat. Bueno,